Klima aldaketak gure garaiko arazo larriena bilakatu da. Aldaketa honek ekar ditzakeen eraginak izugarriak izan daitezke. Arazo honen arrazoi nagusia CO2 gasaren isurketa izugarriak dira. Horregatik, enpresen aldaketa nagusia erregai fosilekin amaitzea da. Aldaketa klimatikoari aurre egiteko ikerkuntzan asko inbertitu beharko da. CO2 emisioekin bukatzeaz gain, sortutako produktuen arrasto klimatikoak gutxitu beharko da. Azken zifrak diotenez, lurrean 8.300 milioi tonelada plastiko daude. Eta hauetatik 170 azken 10 urtetan sortua izan da. Beraz, hiltzen utzi behar al dugu gurea den hau? Ez al da zerbait egiten hasteko ordua?